Nikar karrera ezatu ginen, Unibertsitate Nikastena ginela, eta han ginela, ba, beti egiten un broma ba, ikasketa bukatzean, ba, bidaia bat imarren nula, eta bla. Eta, bueno, broma horrekin azizan, eta erauk ginen un, ba, urten, urte sabatiko bat ebartzea, eta bidaia atzea ba, bizikletan bide. Aziran, Sudafrika guginan, Ego Afrika, abioiet, ba, bizikleta gukin eraman genitun. Eta, bueno, hasi ginen iparraldeaka juten. Eta, oiz, Ego Afrikatik Zimbabwea pasa ginen, Zimbabwetik Zambia, edo Tanzania, eta gero Kenia da, zan asmoa iristea. Erabaki genuen, ba, goraka jarraitzea, ba, Afrika guztiz bizikletak ingurutzatzea, Europara pasa, eta Europatik etxea ba, bizikletak iristea. Ikusi genuen, ba, Afrikan puntu herrialde askotan eta herri askotan gobernuzkanpoko erakunde asko dela mota ezberdinetako gaina ba, beraien proiektu txokiten eta lan ezberdin ekiten. Orduan ikusi genuen interesante izan zeikela, ba, bueno, jake bidai hau imar deun, ba, honen ingurun informazioa jasotzea eta gero blogan bidez ba, zabaltzea. Mota ezberdinetako erakunde bisita ditugu, bai animali ongizatea bermatzen dutenak, bai bueno, sanidadea, o ure bermatzen dutena, bai eskolak eta umezurtze tegik. Eta egia esan oso interesgarria eta asko ikasi dugu. Baina bai, bizikleta aukera bat izugu, amantxo gogun da, ba, jende gehi zautzeko. Ba, buru hozte batzuk egin izkigu, ba, aberiak, mila kontu azkenean, parriakin sorte txarra gehiago bitzen eta ja, hiru bat aldiz hautsi zaigu eta soldea horrek aurkitu behar izan ditugu eta soldea atu eta baina, bueno, aventuran parte ere bada. Herri batetik bestetik pasa eta hilabetik pasa, hilabetik pasa, jendea bildu eta beti ikustezu ba, dutela komunidade zentzu hoi oso barnera uta eta ondoko laguntzeko preste hote hoi oso barnera uta. Eta ez bakarrik ezagune, ze, ba, gue bai berrik izan da eta bisitari beti laguntzeko prest, beti etxean txoko bat usteko prest loiteko, plater bat eskaintzeko. Eta nik uste bidea jantzati gehiena markaugo eramango deuna hau dela. Bueno, bizimodu hau beti da, hemendikan ordu batzuta ez dakizun nuen, ozean, eta bizi estilo honek bertigoa o estresa sortzen zigun lehenengo egunetan, baina bidea da, ja, denborakin ja ikasi deula bizitzen eta gain etapa bat hasten deu. Ez dakigun unin bar deun lo, ez dakigun unjan bar deun, baina hola ze gabe, badakigu iristen ganen, ba, honek galdetuko jogu, honek eta mango jogu. Piskat ja zautzen dugu bizimodu eta ja, gehiago, lehenengo jatek zentien, bizimodu onta amoldatzeko eta ikasteko, eta guain ja disfrutatzen gare. Eta egia esan gainera guztaren zaigula hola bizitza, eta guain gure preokupazioa da, alea gueltatzen ganen, bizimodu, bueno, hango bizimodua bueltatzea gara kosta bat zaigun. Guain, blogakin eta Instagramakin lan asko egiten, egia da oso txukunta egiten nahi gala, baina atzetik lan asko dute. Material guzti horrekin gero igual liburu formato baten ebai zerbait argitaratzeko asmoa bat dutela. Ikusten gara jendia jarraitzen daiz egula, eta horrek emati gula jarraitzeko, bueno, kutxa bezala ba, lan izegiteko, eta ze, azkenen ordu asko eskatzeitu bloga eguneratu da mantentzeak, eta idazteak, eta dana. Baina, bueno, mobietik jasotzen ditugun feedbackak, komentariok da, ba, egin darroi emate gute, eta disfrutatzen egala. Bai. Eta gontzan lagurtzen.